Kaixo, ongi etorria. Bi ezezaguneko bi inekuazio ditugunean, sistema baten aurrean gaude. Orduan, honen soluzioak definitzeko egin beharko duguna izango da inekuazio honen soluzioak marraztu, honenak marraztu, eta amankomunean dituzten soluzioak hori izango da sistema honen soluzioen multzoa. Lehenengo pausoa inekuazioa ekuazio batean bihurtzea da. Hori egiten da era hontara, gogoratu, bi xa gehi, eta jartzen dugu berdin ekuazioa izateko, bestea inekuazioa da, bi. Bi puntu behar ditugu zuzen hori definitzeko. Izango da, adibidez, ixa berdin 0 eta i berdin 0. Eta ja bi puntuak izango ditugu. Has gaitezen. Ixa 0 baldin bada, bi bider 0, 0, beraz, i da bi. Lehenengo puntua aurkitu dugu, 0, bi. Eta orain bestea, i 0 bada, hau 0 baldin bada, izango da, bi ixa berdin bi, bi zatitzen pasa, ixa berdin bat. Zer da beste puntua? Bat, 0. Hemen ditugu bi puntuak. 0, bi, bat, 0. Desberdintzeko bi kolore erabiliko ditut? Inekuazio honen kolorea izango da gorria, bi puntu hauek gorria dira. Zuzen honetatik ateatako bi puntuak jarriko ditut ondoan, marraztu ahal izateko geroago. Orain, bigarren inekuazioaren puntuak aurkitzea goaz. Hemen bezala, lehenengo pausoa ekuazio batean bihurtzea da. Jarriko diot, ixa berdin 0, i berdin 0. Ixa 0 denean, izango da era hontara, minus bi i berdin hiru. Pasatzen baldin zatitzen, hiru zati minus bi, minus bat koma bost. Eta i 0 denean, hiru ixa berdin hiru. Zatitzen pasatzen da, i berdin bat. Zeintzuk dira bi puntuak? Jarriko dut adibidez beltza izatea hau. Ba izango da 0 minus bat koma bost, orduan 0 minus bat koma bost, eta bestea da bat 0. Bat 0 koinziditu egiten dutela. Kasualidadez, errezagoa guretzako, ezta? Orain bi azalerak marraztu behar ditugu. Hasiko gera lehenengo inekuazioarekin. Hemen ditugu bi puntuak. Orduan, bat da 0 bi, beraz 0 bi altura, puntu hori, eta bat 0, bat denean altura 0. Bi puntu horiek elkartu egingo ditugu. Lehenengo galdera, zuzen hontan dauden puntu guzti horiek inekuazioaren soluzioak al dira? Ez. Zergatik? Izan behar duelako txikiagoa. Orduan, jarriko dugu horrela, gogoratu? Bigarren pausoan ikusi behar dut soluzioak non dauden, eskualde honetan edo honetan. Hortarako hartuko dugu puntu bat. Errexena 0-0 puntua da. Ikusi soluzioa den edo ez. Orduan, ordezkatuko dut 0-0. Bi bider 0, 0. Gehi 0, 0. Erreza, ezta? 0 txikiagoa bi baino. Honek esan nahi du desberdintzea betetzen dela. Beraz, 0-0 puntua soluzioa da. Hau baldin bada soluzioa, bere eskualdea ere bai. Hemen ez daude soluzioak. Soluzio guztiak hemen daude. Beko hauek dira. Zuzenean beko guzti hauek. Esango nuke horrela. Hauek denak direla soluzioa. Orain beste inekuazioarekin pauso berdinak eman behar ditugu. Lehenengo bi puntu hauek planoan adieraziko ditugu. 0 minus bat koma bost. Orduan, 0 eta minus bat koma bost erdian dago, ezta? Minus bat eta minus biren erdian. Hori da puntu bat. Eta bestea da bat 0. Bat eta altura 0. Hemendik. Orduan, bi puntu hauek elkartu egingo ditugu. Orain erabaki behar dugu zuzen hau etenez bete behar dugun beste zuzen hortan bezala. Inekuazioak zer jartzen du? Handiagoa edo berdina. Horrek esan nahi du zuzen hontan dauden puntu guztiak ere inekuazio honen soluzioak direla. Orduan, horrela utzi behar dugu. Soluzioak izango dira zuzen honen goikaldeko eskualde guztia eta zuzena, edo beheko eskualdea eta zuzena. Bigarren pausuan ikusi behar dugu zuzen honen goiko eskualdekoak diren soluzioak ala behekoak. Eta hortarako hartu behar dugu berriro puntu hau. Ea soluzioa den edo ez. 0, 0 puntua. Orduan, ordezkatuko dugu. 3 bider 0, 0. Ke 2 bider 0, 0, hau da 0. Eta ateratzen zaigu horrela, 0, handiagoa edo berdina 3 baino. Zuzena da? Ez. Horrek ze esan nahi du? 0, 0 puntua, hau, ez dela soluzioa. Orduan, bere eskualdeko puntuak ere soluziotik kanpo daude. Hau denak kanpo daude. Izan behar du zuzen honen behean dauden guztiak. Inekuazio honen soluzioak hauek baldin badira, eta horrenak hauek, non koinziditzen dute? Zeintzuk dira soluzio amankomunak? Ikusten duzu zeintzuk diren, ez? Hemengoak. Hemengo soluzioak direlako eta hemengoak direlako. Orduan, jarriko genuke horrela. Sistema honen soluzioak marraztu ditugu. Eskualde honetan daude. Orduan, orain erabaki behar dugu zer egin behar dugun bi hauekin. Sistemaren soluzioa dira? Ez, bakar bakarrik inekuazio honenak. Orduan, hau kendu egingo dugu. Honekin ere berdin egingo dugu, ez direlako soluziokoak. Orain bai dago ondo. Horrela amaituko genuke orduan, ulertu duzulakoan beste bat arte. Agur!